gauza bat, usteot argi, utzi bidala. Urkullu ez dela Ibarretxe. Urkullu ez da gai herri honi proiektu ilusionagarri bat eskaintzeko, eta argi esan behar da, Ibarretxe beregunien bozkatu zituen 100.000 pertsonak momentu honetan EH Bildu barruen daukide tokixe. Hori argi aukida isiela. Indarrak batu eta bide amankomun bat eitxien nahi dauenak EH Bildu barruen daukide tokixe. Denon herria hemen eta oraina, eraiki dezagun guztiok batera gure geroa. Goaz ba, goaz ba eta... Atzoko debatien, nik ez dakizuek ze ikusi zen duen, baina nik hiru gauza, hiru eredut argi ikusi nituen. EH Bildu proposamenak botatzen, aurrera behireko proposamenak botatzen. PP eta PSOE atzera behire. Atzera behire ditugun eskumenak kendu nahi zen. Eta Podemos eta EAJ indefinizinuen, geldik dauzen tokixen. Bahazpadabe, definiduten badie, iuel hankatxu ikusiko jakieta. Urkullu katzo, aukera eder bat galdu zauen, herri akordio sustatzeko, adostasune sustatzeko. Atzo Urkulluk be, beste aukera bat galdu hauen. Zer eta argi dauko, Urkulluren EAJak ez dau ilusinori sortzen. Inunko bilurrik abezaten dugu, Euskal Herria Bildu kompromisoa dauka. Emango dituen pauso guztiak, herritarrekin batera emango ditu. Inungo zalantzarik ez, herriarekin emango ditugula, eta horretarako berretxi behar da, galdetu behar zaie, zuen eskugon behar da. Eta ez daukagu inungo bertigorik Madrilera joateko. Adostasuna bilatzeko Madrilera joan behar bada, joango gara, baina ez erabakia kuestionatzera. Baizik eta hemen hartutako erabakia, ean nola egikaritzen dugun ikustera. Eta Madrilek esaten badigu, esango digula, guia da, bueltan etorriko gara, baina bueltan etorriko gara, adosmena, ero, akordioa aurretik lotuta. Madrilek eseskoa esan bat digu, bueltarako biderako ere argi izan behar dugu zein den akordioa. Zer, eta Madrilek ez badu adostasunik nahi, guk geuk borondatea, guk geuk legitimazioa, guk geuk indarra daukagu aurrera segitzeko herri bezala. Hori da, EH Bilduk planteatzen duna. Argi eta garbi, inungo bilurrik gabe, ateak zabalik edozinekin hitz egiteko. Baina herriak erabakitzen duenean, aurrera. Bukatzen dut. Argi izan, aldaketa ez da Madriletik etorriko. Batzuek hori saltzen ari dira, Madriletik ez da etorriko. Aldaketa ez da Madrilekin etorriko, hori beste batzuk ere saltzen digutelako. Aldaketa hemen eta orain etorriko da. Hemen eta orain posible delako. Irailak 25ean, tokatzen zaiguna da, irabaztea. Irailak 25ean, independentziaren aldeko, autodeterminazioaren aldeko, erabakitzeko eskubidearen aldeko botoak, EH Bilduren aldera. Gora Euskal Herria saluta!